hauzen. Loguen denporiak, ez da? Hori denporari da momentu bat, momentu da, garunak eta aktivitate batean dauena, gure adimena, était temps de reconstruction de la connaissance, momentu bat da, ce que nous avons appris, parkatu, nazte dakot nik, nik uste dute, bueno, os digo en castellano, el tiempo de sueño, es un tiempo de actividad del cerebro, es un tiempo de reconstrucción del conocimiento y de qué manera y cuánto tiempo. Gusta decir la cuestión. Erdera será cuando entiendo Nick. C'est du basque? Oui, peut-être. Oui, on peut dire que pendant le sommeil lent, il y a finalement une reconstruction, une reconstitution des possibilités physiques de la personne. Qui font qu'on est moins fatigué, moins fatigable, on peut faire plus d'activités plus longtemps. Le sommeil lent est vraiment un temps de reconstitution et ressources pour les activités physiques et corporelles. Combien de temps? Ça dépend de la personne. Zenbat denboraz iraun behar duen loaldi horrek, hori denbora pertsona bakoitzaren araberakoa da, batzuek denbora gehiago ematen dute, loaldi geldo horretan, eta beste batzuek loaldi paradoxalean denbora gehiago ematen dute, hori pertsona bakoitzaren araberakoa da, baina biak dira beharrezkoak. Eta aurrei dagokionez, oso egun neketsua izan dutenean, eta batez ere entxeguritate horiek dituztenak, eta lo ondo egiten badute, horiek gero pasorik duzatu egingo dutela izan ere, beraien proteinak berriro osatu beharko dituzte, eta horrek emaitzak emango ditugu. Izan ere egunean zer gehien nekatu direnak, gero denbora gehiago beharko dute hori berregituratzeko. Loaldi paradoxalari dagokionez, ez badugu intseguritate handirik, luzatu egingo da gure loaldi paradoxal horren iraupena. Izan ere guk antxetate handi egin badugu lo egin horretik, hori gero erregulatu egingo da, eta beraz, gure beldur horiek askatu egin beharko ditugu, antxetate horiek askatu egin beharko ditugu denbora luzaroago batean. Hori antxiolitiko bat izan ditzateke. Baina normalean ez badugu oso egun zaila izan, loaldi paradoxal horren iraupena pertsona guztien araberakoa da, baina beti ere guk egiten ditugun ametsen araberakoa ere izango da, izan ere denok ez dugu iraupen berdia. Hau da batzuetan gure amesgaiztoek ez dute iraupen berdina izaten izan ere, amesgaiztorien ondorioz askotan esnatu egiten gara, eta berriro ere ametsetan hasten gara, beraz nik ez dakit ondo erantzun duden, galdera horri. Vous pouvez poser toutes les questions. Neri zuen galdera guztiak egin ditzakezue. Et si vous n'êtes pas satisfait, les lancers de tomates sont autorisés. Gustatzen ez zaizue tomateak jaurti ditzakezue beti ere.
Vous pouvez aussi faire comme le président Nikita Khrouchtchev en 1956 aux Nations Unies, quand, pour se faire entendre, il enlevait sa chaussure et il tapait sur son pupitre. Eta bere pupitre edo mai gainean jotzen zuen zapatarekin arreta deitzeko, hori ere egin dezakezue. Mais apparemment, M. Khrouchtchev n'a jamais tapé sur ses voisins. Antza denez, ez dio inoiz albokoari jo zapatarekin. Bai. Ez, bigarren hezkuntzan, gure inguruan gero eta joera handiagoa dau, jarduera trinkoak egiteko. Hasi 8 erdietan eta 12 erdietarako jarduerak egiteko. Ni gure... Sortziterritatik orbiterrietara. Bai, gureko nauke berak horren inguruen dauken iritsixe ezautu horrek zelan eragiten dauen, bueno, azaldu dauen moduen erritmo biologikoek eragiten dauela. Oixe, eskerrik asko. Donc, finalement, votre question se rapporte au rythme Orduan galdera, ritmoari buruz da, hau da, nerabe aurrekoak eta nerabeen ritmoari buruzkoa da, hau da, bigarren hezkuntzako gazteari buruzkoa. Erantzunak ere lehengoaren berdinak izango lirateke, baina badira erantzun konplexuago batzuk ere, hau da. Batetik, nerabei ezaten zizkien erritmo, eskolako erritmo horiek, gogorragoak edo zakarragoak dira, hau da, 12-13 urteko haur baten eguneko jarduera horiek, normalean 8 orduko denbora pedagogikoa eskatzen dute. 8 ordu. Eta hori oso nekagarria da gure artean, ere guk 8 orduz ezin dugu gure arreta mantendu jarraian. Eta beraz, 8 ordu horietan mugitu egingo dugu gure arreta, oso zaila baita arreta horri eustea hain denbora luzean. Eta nekagarria da. Beraz, ezin dugu pentsatu ere egin, aurrek hori egin dezaketena, aurrek ez dauka zentzurik. Beraz, lehen esan dudan moduan, goizean esan dudan moduan, utzi egin behar diogu pentsatzari, hau da, zenbat eta denbora gehiago pasa ikasten, hobeto eta gehiago ikasiko dugun ideia hori gezurra da. Hori bazterrera utzi behar dugu. Nekatuta dagoen pertsona batek, arretarik ez duen pertsona batek, harrerarik egin ez zentzakena, hau armenik ez duena, eta bere buruan barneratuta dagoenak, eta ieskorra denak, edo mugikorra denak, edo gorputzean inestabilitate bat duenak, edo oldarkorra edo agresiboa den pertsona hori ez dago beharrezko baldintzetan ondo ikasteko, ondo ulertzeko, eta are gutxiago inposatzen zaion edo ezartzen zaion denbora luze horretan. D'opérer une discrimination négative. Horrek diskriminazio negatibo bat egiten du izan ere aurrak. Eta gazteak erantzunik onenak ematen duten aur horiek dira etxean loaldi egoki bat egiten dutenak, eta euren beharra erantzuten dira loaldia egiten dutenak. Euren erritmo lo eta esnaldiko erritmoak orekatuak direnak eta lo egiten dutenak, lo egiten dutenak, ez direnak esnatzen. Aur horiek eskolan askoz ere arreta gehiago agertzen dute, disponible daude, eta zaintza gehiago egiten dute, arretatxoago daude, besteak baino. Ondo orekatu eta respetutako erritmoa duen aur batek eta bere ingurua segurtasunezkoa bada bai eskolan bai etxean, aur hori ez da itxiko bere beldurrean, bere antxetatean, bere ezin egon horretan eta bere inhibizio horretan. Aur horrek aukera gehiago izango ditu beste batzuk baino 8 urtez gauzak ulertzeko. Izan ere, lo gutxi egiten duen aur batek eta intxegurretan bizi denak nekezago egingo dio aurrez 8 orduko lanaldi edo jarduera horrek.
Eta beraz guk orain penalizatu egiten dugu berez zailtasunak dituzten aur horiek. Handitu egiten ditugu ezberdintasun sozial horiek. Il y a une probabilité plus élevée qu'un enfant aukera gehiago daude. dans un milieu rassurant, sécurisant, egoera honean seguruan bizi den aur bat loaldi horrekatua duen hori horrek emaitza hobeak izatea. mieux s'installer Eta gero aurreri gerora hobeto egokituko da bere egoeratara, bere pertsonaren egoeratara, eta interes gehiago agertuko du, gehiago ikasiko du, eta gehiago ulertuko du. Intseguritatean eta loaldi gutxiko aur batek baina beti ere. Eta ezberdintasun hori handitu egiten da aurrori ezartzen diegun iraupena zenbat eta luzeagoa egiten. Beraz, iraupen luze horiek penalizatu egiten dituzte berez intseguruak eta loaldi gutxi dauzkaten aur horiek. Bi bideteago beste nerabeekin gertatzen denean izan ere, nerabezar hori bizi dute eta ere zailagoa da eurentzat hori lortzea. Oso momentu aldakorra da, fisiologikoki, intelektualki eta alderdi guztietatik. Beraz, hori ere kontuan hartu behar dugu. Aro ez egonkorra dela, eta beraz nerabezaro hori gaizki pasatzen denean, horrek oraindik ere gehiago agertuko ditu gabezia horiek. Beraz, oraindik ere arreta gehiago jarri behar dugu nerabezaroan horrekarik ez duten gazte horiengan. Nerabezaroan arazoak dituzten arazoriek behar gehiago dituzte, hau da, segurtasun gehiago eskaini behar zaie, harreman positibo eta egoki eta ez kulpabilizatzaile diren gehiago beharko dituzte, eta arreta gehiago beharko dute, eta hori garrantzitsua da. Beraz, bigarren hezkuntzak irakasleek eta bigarren hezkuntzak berak ulertu behar du eskola edo lizeoa ez da bakarrik inguru pedagogiko bat non ezagutza transmititzen dugun, baizik eta leku horiek dira pertsona bakoitzari bere aukera guztiak askatzeko bere gaitasun, trebetasun eta kapazitate guzti horiek garatzeko inguru hori sortu behar dugu beraientzat. Eta hori da eurentzako ikastetxea. Eta pertsona horiek, nerabe horiek, ez badira gai galdera bati erantzuteko berdintzait gramatikan, matematikan izan gabar, eta horrek ez du esan nahi ez dituela ondo erantzuteko bitarteko batzuk bere buruan, edo ez dukala nahiko adimenik horretarako. Izan diteke beste erabatera biltzen dituztela, ez berreinak direla, baina beti ere kontuan hartu behar dugu egoera zein den, eta hori da frantzian dugunak, inguru giroak ere eragin zuzena duela gazte horiengan. Izan ere fenomeno guzti horiek eragina dute. Ikasi behar dugu ikasten eta ezagutza hori lortzea ez da bakarrik bere bitarteko intelektual horiek mugiaraztea. Bere bitarteko guztiak mugiarazi behar ditugu. Eta bitarteko guzti horrek garatzeak lortuko du bere adimen edo bitarteko intelektuala bera garatzea. Beraz, sortu egin behar ditugu denborak eta espazioak, gero hitz egin dutorretaz, sortu egin behar ditugu gune horiek, eta harremanetarako eta bertako harremanak ere eskaini behar ditugu gazte horiek askaditzaten euren potentzialtasun guztia, euren gaitasun guztiak askaditzaten eta gara ditzaten. Intseguritateak sortzen dituzten freno horiek kentzen ez baditugu, bere izan ere badakigu garunaren bitartekoak amaigabeak direla, mugagabeak direla. Ez dago mugarik gure adimenaren edo gure garunaren gaitasunetan. Bertan ditugun muga horiek guk jarritakoak dira. Guk gazte ezartzen dizkiegun mugak dira. Guk inposatzen dizkiegun muga artifizial horriek, eta horiek ez diete erantzuten gizakion errealitateari. Eta esan nahi dizuet hemengo guzti, eta batez ere ezitzaile zareten hoi, prozesu kognitiboen askapen horrek, ikastea eta ulertzea ahalbidetuko duen horrek,
gramatikako arauak ulertu eta ikasten lagunduko diguen horrek, aritmetika ulertzen eta ikasten lagunduko diguen horrek, horiek nik esandako guztiarekin oso lotuta daude. Hau da, gure etorri emozional eta afektiboarekin lotuta daude, gure oinarri emozional eta afektibo horrekin. Antonio Damasio nire lankideak liburu batean argitaratu du. Argitaratu zuen, duela 10 bat urte. Antonio Damasio était un neurobiologiste pur et dur, spécialisé dans les plus fonctionnements du neurone et des interactions entre les différents neurones au plan électrique et biochimique. Biokimika eta indar elektrikoen artean, beraz, biokimika gogorra, edo, bai, osoa da liburu horretan agertzen zeguna, baina bertan berak ulertu zuen prozesu kognitibo horien askapena ez duela zentzurik, ez dela bideragarri, ez baldin badugu gure oinarri emozional eta afektibo horrek hori albiratzen ez badu. Hau da, oinarria beti dago emozio horietan, eta beraz, Descartesek esan zuen bezala, filosofo frantsesak esan zuen bezala, azkenean gizakion egoera landu behar dugu, arrazionaltasun egoera bat zarrizuztake bezala. Hau da, ez dago bakarrik arrazoia, ez du arrazoiak bakarrik gure bitarteko intelektual horiek askatzen, eta gure arrazoiari eusten dioten beste emozio guztiek ere bai. Gure emozioak, gure erritmoak, banakako erritmoak, afektuak, eta abar. Eta horrek guztiak aldatu egiten dugu adimenaren edo inteligentziaren inguruan daukagun kontzeptu hori. Beraz, saia gaitezen, ulertzen, zergatik azkarra inteligentea den gizaki bat ez dela bakarrik ezagutza kontrolatzen duen pertsona bat baizik eta bere buruari edo ezagutza horri zentzua eta esan bat eman dion pertsona bat dela, eta hori da gure erronka, hori da hezitzaile guztien erronka. Gure kontzeptu horiek transmititu horretik neurtu egin behar ditugu, ze zentzu duten, ze zentzutan egiten diren, eta hor ikusiko dugu horretarako onartu egin behar dugu kognizio prozesu horrek duen osagai emozionala. Biek oso lotuta baitaute. Zuzenki lotuta daude, eta beraz, prozesu kognitibo horrien esfera eta gure esfera horiek oso lotuta daude, eta elkarrekintza bat dago horien artean. Eta gizakiok azkarrak bagara, edo beste primatak baina azkarragoak behintzat, oinarrian emozio eta afektu horiek dituztelako da. Horiek ematen bai diote esan nahia ezagutzari eta kontzeptu hori. Eta beraz hori beste unibertso bat izango litzateke nahiz eta prozesu kognitibo horiek ondo garatuta egon, dimentsio emozional horiek gabe ez ditugu lortuko. Beraz, eskolaren inguruan ere saia gaitezen emozioez hitz egiten, hitz handiegiak izan gabe. Contribue à donner sens et signification. Horrek esan nahi ematen bai diote gure ezagutzari eta kontzeptu hori. Prozesu kognitiboak euren artean bakarrik ez dira nahikoak. Gure garapen intelektual guztiak garatu alizateko. Jakingo bazen dute, zenbat denbora pasatzen duten nik hori teknokratei azaltzen, jakingo bazen dute eurek dira azkenean Frantziako eskolan eurek hartzen dituzten neurriak. Eta horretarako ere denbora behar da. Eta konplexua da, mezu hau ulertaraztea. Baita irakasle ere, izan ere irakasleak eurek alduten guztia egiten dute euren ezagutza hori transmititzeko. Baina behar bada ez dute nahiko trebakuntzarik hori ulertzeko edo ezin dugula ezagutza horiek kontrolatzera iritsi ez baldin ditugu
gure oinarri emozional horiek ondo ulertzen eta ondo orekatzen. Beste batzuk? Alors, juste un mot pour... Bakarrik hitz bat, barkatu. Juste un mot pour revenir à la question Bakarrik hitz bat, lehenago egina izan den galderi. Nera betasuna aipatu dut, hemen guraso guztiak jakin behar dute, eta betirako onartu behar dute ideia eta nera betasunak beraz agertzen dela bortxaz, metamorfosis baten bitartez. Dena aldatzen da. Eta guk denek hemen, normalki, gara hortatik pastu gara eta beharrik. Zorionez, eta uste dut bigarren mailako ikastetxeetan, indar bat egin behar dela, librekiago eta rikiago mitatzeko, nera betasunaz, behaiek kulpalizatu gabe. Fenomeno natural bat da. Eta hori da, gizaki eraikuntzan parte hartzen duena. Eta zergatik fenomenoak bazter genitzake. Sai estezina da, zin dugu egin hori ez balitz bezala. Eta kolpez, gazteak nabetasunaz urrutzen dirarik, guraso gisa, badugu sentimentua ez ditugula gehiago gazterek ulertzen. Eta gazteak konpontzea sentimendu horren emaiteko guk aiei interesari zen. Eta guk ukan behar dituzken reakzio kontrarioak ditugu. Gaine baita, hain gira behaz kesatuak, hain gira keskatuak, non gazteak diferentak izaiteko. Eta ez baitira guk espo duenaren araberakoak. Eta behaz, haiekirako komunikazioa hausten dugu. Men alderantzizkoa da, haien gandik bildu behar dugu diferenteak. Eta ziren personetatik desberdin daitezen. Eta hori funtsezkoa da. Onartu behar dugu garai hori. Bez, beharrezko igaro bide bat gizaki eraikuntzan. Hori baino komplikatuago eta aski balore jugamenduekin. Eta bai, nire betasunan denetik, bere buruari bezik ez du pentsatzen, bere gotorlekoan da, ez du erantzuten, berari zuzentzen garerarik, urruntzen da, gurdeetako mespretsua balu bezala, edo estenaz ezin diasena gertatzen da, suraktibitate batekin, eta zeharin agresiboa den, eta batzutan bortizkeria aipatzen baita. Jakin behar da, bez, nire betasunak ekartzen dituen aldakuntzak onartzen momentuko aldakuntzak bezala. Eta ez duenak horren grek deuseko ekartzen nire galdera da alrebesko ez da, bizitzaren lehenengo urtietako ez da, umiek txikize direnien, losaia daukaten umiek edo aurrek ez da, negartizek, gauez negarrez askotan esnatzen dizen horrek, ze jarrera edo izan behar duten gurasoek. Gaur egon direz tendentzi desberdinek edo bai. Astiro, lehen gara aurrak esan duzu, ez dago barri gara horretazitan. Lo zaila, lo gatxadekela, bai, lo zaila, negartizia dizenak eta asko esnatzen direnak abaz, ezta? Ze jarrera edo... Hor metodo desberdinak edo famosuek izen direna. Espazioek eta guzti hori ez da. Guk denek hemen, guk denak esnatzen dira, bi zikloen ondotik. Baina
esnatze ziklo hori hain da laburra, ez gairera kontziente, esnatu garenik. Zomet, segunda hamarkada dekoa da, esnatze hori. Badira orain gizaki batzuk eta partikulazki aurrak, denbora gehiagoz esnatuak direnak eta nigerrez hasten direnak. Ez da hori eztarik. Baina, onartu behar da, errealitate hori, eta dena egin behar da, ez da din izan. Ez dira aurrak kulpabilizatu behar esanez, iratz esnatzen zara, eta genera gu esnatzen dituzu. Ez, onartu behar da, errealitate hori. Aurra esnatzen baldin bada, da, amaz gaizto bat bizi izan duela, eta berantzat ezin da jasan, eta berda lasaitu. Gura soaren portaera izan behar da lasaitzea, ez da hitzik behar. Perekak behar dira, eta eskua luzatu behar zaio, eta hori aski da, eta horra lasaituko da. Eta hor, sentimentua bat duela ditu, ez dela aztertua, ez dela ahaztua, eta persona bat bezala kontsiatua dela. Berarekin agresiboa izan hori. Hala, nik erantzuten dudana. Hori hartu behar da. Iragan ez duen gertakari bat bezala. Aurra gero eta segurtasun afektiboa handiagoan sinitzen barena da, ez da gehiago iratzarriko, ez natuko. Gaba eta egunaren alternantziaz hitz egin dugu, eta 24 orduko ziklo hortan ume txikiengan ere emuten die egunean zehar beste loaldi batzuk. Loaldi horietan gaberako aipatu dituen ziklo horiek ere eta fase horiek betetzen dira, eguneko loaldietan, ea gaberako aipatu dituen ziklo horiek betetzen dira, nola? Eta aurreskoletan edo ikastolan nola kombinatu aldugu danak ordutegi antzerakoa egin behar izatea eta bakoitzaren erritmoa loaldian. Eskerrik asko zure galderarako eta beste personak ere eskertzen ditut, biztanena. Aipatu behar nizuen aurrazte hauetaz eta zure galderari esker, aukera ematen diazu, bez loaldi eta esnaldi zikloen artean. Aurrera eraikuntzan, bez 12 hilabetetan, adibidez, aur batzuk behar dutenak, bez 3 edo 4 siesta behar dituztenak egunean. Beste aur batzuk bakarrik siesta bat behar dute egunean. Siesta bakar bat. 2 eta 3 urte artean, aur gehienak behar dute siesta bat egun erdian. Egunaren erdian. Ben beste aur batzuk, 2 eta 3 urte artean, behar dituzte 2 edo 3 siesta egunean. Eta beste aur batzuk orainik, helduen erritmo berdina dute. Nahi baita, esnaldi, etengabeko esnaldi momentu bat behaz eguna delarik, eta loaldi gune etengabe bat gauaz. Behaz, eraikuntza, esnaldi, loaldi eraikuntza oso diferentak bat dira, aurren artean, aurzain begian, edo ama eskolako lehen urtean, horiek dira
Frantzian behaz 2 eta 3 urte arteko aurrak hartzen dituenak, ulertu behar da, aur bakoitzak bere egin duela, esnaldi loaldiaren artean. Eta hor, siesta kopuru bat, dagokiona, behaz, eraikitzen ari den pertsona gisa. Desberdina da, aur batetik bestera. Eta aur bakoitzari, behaz, proposatu behar zaio, lokartzeko aukera, egun erdian, aurrek, hori, ahunt soiestizina da. Behaz, aurrek erakusten dutelarik, lokartzekotan direla. Behaz, bertzaile ere proposatu, behatzietan lokartziare. Bi siesta momentu gelditzen zaizkielarik egunean. Hau batzuk ala dute. Behaz, behatzietako, behaz, ulergaitza da, behaz, guraso eta ezitzaile talentzat gurasoek aurtzen bati maiten dituztelaik 2 eta 3 urte arteko aurra, behaz, buruan dute, behaz, aurtzen legian izanki edo ama ikastolan, aurrak ez dola lo egin beharrik. Aurtzain legian edo ama eskola marina da ikasteko dela. Eta zaila zaila ulertzea, hori dela errespetu behar den loaldi esnaldi ritmoa. Eta behaz langileak, ezik eta ezitzaileak kulpabilizatzen dira, haien lamidean eskatzen ez eizie behaz gara ditzaten ikaspen jarduerak aurrak eskon artean dituztelarik. Behaz aurrak lodidearik ezin dute ikasi. Ara behaz arazo nagusi bat da eta informazioa basarazteko argirena da aurraren behaz esnaldi loaldi erritmoa errespetu behar zaiola. Bada behaz gauazko loaldia eta siesta momentu bat biziki garrantzitsua dena. Bi loaldi horiek elkar eragiten dute, lan independenteak dira. Siesta loaldia agertzen dena da, nahi du beharrezkoa dela. Ez bada agertzen, behaz garrantzitsua da ere, aurra, bizi aurrak urkan izan asialdi momentu bat bizitzeko. Naiz eta ez den lokartzen. Hau da, errekuperazio momentu bat bera entzat. Behaz, errespetatu behar da loaldi, esnaldi momentu hori, nien gertatzen da. Gaur batek lo gehiago egiten du balin badu siestan, behaz demora gehiago behar duela gauaz lokartzeko. Hori gerta daiteke. Eta depentzen du, aurrak ze bizi izan duen. Korrelazio hori ez da orokorra. Aur batek lo gehiago egiten badu siesta demoran, horrek egin nahi du behar duela, horren behar duela, fisikoki eta fisiologikoki eta mentalki behar duela. Beharrezkoa zaiola. Eta hori ez da agertuko behaz gauazko loaldian. Behaz bi momentoriek independenteak dira. Alta, behaz loaldi esnaldi zikloa errespetatu behar da, hori funtsezkoa da. Eta hori adin guzietan. Gehiago. Merci, monsieur. Erritmo biologikoek izaera natural bat dute. Eta anitzak dira personen arabera. Bat erritmo biologikoak dira diferenteak ere adinaren arabera. Baina, zenbateraino dira erritmo biologikoak diferenteak ingurunen arabera, ingurunen kulturaren arabera, ingurunen ekonomikoaren arabera,
zenbateraino da diferentzia, eta zenbateraino dira komunak. Oui, je vous remercie aussi pour votre question. Mila esker, zure galderagatik. Nik adibidetzat hartzen baldin badut haur batek duen arreta gaitasun hori, edo arreta denboraldi hori. Gaitasun hori mailarik gorenean dagon une horretan, esnatu eta 2 ordutara izaten da une hori. Hau da, goizeko 9:00 hasi gutxi gora bera eta 12:00 arte. Baina hori denborarekin urteekin aldatu egiten da. Lehen esan dudan bezala, prestaketa urdalde horretan guk arretaz jarrai dezakete gehienez 2 orduz aurrauek, txikienei. Baina 9 eta 11 urteko aurrak beste 3 bat orduz egon daitezke arreta horretan gutxi gora bera. Eta horrek adierazten du nola erritmo biologiko hori, arretaren erritmo hori, urteetan aldatu egiten dela. Baina aratago joan behar dugu, urrunago joan behar dugu, eta hitz egin beharko dugu garapen erritmoaz, eta ez bakarrik urte batetik besterako igaro bide horretaz. Hau da, garapen erritmoa ez da beti ere azte horrekin bat egiten. Ez da adinarekin, ez du adinarekin bat egiten. Beraz, guk eskolan adina ikusten dugu, kontuan hartzen duguna adina da, baina behar bada 4 urteko aur batek, 4 urteko aur horiek arretaz egon daitezke 2 orduz edo gehiagoz. Baina badira beste aur batzuk, 6 edo 7 urte dituztenak, eta ezin dutenak ordu bete baino gehiagoz arreta hori eskaini, izan ere euren garapen erritmo hori ezberdina da, aur guztietan ezberdina da. Beraz, aur batek agertzen baldin badu bere gaitasun hori, bere nortasun agiri horren adin bere horretan, hori izan daiteke 4 urtetan, 5 urtetan edo 6 urtetan. Beste adibide gisa, irakurmenaren gaitasun hori lantzari dagokionez, badira ikasle batzuk 4 urtetan irakurtzeko gaitasun hori agertzen dutenak, prest daudenak horretarako, baita lehenago ere. Eta agertzen dute, prest daudela irakurtzen ikasteko. Baina behar da, familia berean izango dira, haur batzuk ezin dutela gaitasun hori agertu 7 edo 8 urte arte. Eta ez dutenak gaitasun hori agertzen, hau da bere baliabideak ez dituzte garatzen 7 urte horiek baino lehenago. Eta horrek ez du esan nahi utziagoak edo alferragoak direnak, baizik eta ezberdinak direla, eta ezberdin garatzen direla. Baina guk daukagun hezkuntza sistema honetan kontuan hartu beharko genuke, batetik hazkuntza hor dagoela, genetikoki programatuta dagoen azte hori hor dago, badago urte batetik besterako igaro bide hori, eta hori azte horren baitakoa da, baina baita ere beste aurrek bizi dituzten egoeren araberakoa. Eta badago bestetik nik ibilbide deitzen didana ikasle bakoitzaren edo aur bakoitzaren ibilbidea. Eta bertan sartzen dira aurraren inguruan sartzen diren egoera imaginario guztiak feto denetik aurrera. Eta horiek ez daude genetikoki programatuta beti. Badago programa genetiko bat, baina horrek gero aurrak izandako influentzia ezberdinek ere eragina dute beragan. Eta hori izango litzateke beste zati bat, batetik hor dago genetika, ezin dugu hori ukatu, baina bestetik aur bat modulatu edo aldatu egingo da jaso dituen beste eragin ezberdin guztien arabera. Eta beraz, guk espresio genetiko horri erantzunei badiogu lehenik eta ben aurrei eskaini beharko dizkiegu gune batzuk non euren programa genetiko hori gainditu ahal izango duten.
Eta hori egin dezakegu. Horretako nahikoa da ingururik egokienak zeintzuk izango litzateke, horretarako lau eragin nagusi daude horretarako. Batetik bizitza emozionala eta afektiboa. Eta hori garatu egiten da momentu oro eta urte oro. Bestetik, harremanen dinamika bat dago. Bera eta beste ingurukekiko daukan harreman horren garapena ere hor dago. Eta harreman horiek beti sortzen dira aurra eta besteenganako, eta beti ere zagora afektibo batek emango dio zentzua harreman horrek sortzari eta bertako etekinari. Bestetik denboraren antolaketa dago, eta antolaketa horrek ez luke errealitate horren kontra joan behar. Bestetik espazioaren antolaketa bat ere egin dezakegu, espazioak aurrari eskaini behar diogu bere potentzialtasun guzti hori askatzeko. Bere gaitasun guzti horiek askatzeko. Orain arte hori tapatu edo ezkutatu egin dugu, eta etzen funtzional gurtzatea ez genuen ikusten. Eta horregatik berriro ere denboraren antolaketa antolatu beharko genuke, bestetik espaziorena ere bai, izan ere horrek ahalbidetzen badigu gizakioi garaiera bat lortzen eta zentzua ematen gure inguruarekiko. Beraz, eskalatzaile bat behar bada gu baino 2 metro gorago dagoenean, eta beti ere segurtasun guztiarekin. Hau berak segurtasun sentitzen badu, bertatik garatuko luke oinarrian garatu ezingo lituzken beste gaitasun batzuk garatuko lituzke hor goitik. Hau da, berak goitik edo betik ezberdin garatzen dira guzak, eta hori ere ikusi egin behar dugu non dagoen, behan, goian, alde batean edo beste aldean, ezkerrean, nahiz ezkinetan, eta alde bakoitzetik bertan goitatik ikusiko du nola metro bateko distantzian dagoen objektu bat, behar da handiagoa dela 3 metrotara dagoen objektu bat, baino. Eta efektu horiek ulertzen hasiko da. Ulertuko du lerroak behar da paraleloak direla, espazioa ulertuko du, izan ere bi lerro paraleloak goitik, ezkerretik, eskuinetik edo ondo ikusten dira, baina plano berean ez diratenak berdin ikusten. Eta beraz, espazio hori ulertzeak egituraketa hori garatuko du. 2 metro gorago dagoen haur batek, beherantz begiratzen duen horrek, zentzu bat emango dio bere bertantik ikusten dituen harreman horiei, bere lankidek, ikaskidek dituzten harremanei, eta ezberdina izango da goitik dagoen pertzepzioa edo betik dagoen pertzepzioa. Zen ere goitik sakonera batera ikusten ditugu gauzak, eta gure ikuspegi hori ez dago tapatuta gure ondoan dagoen ikaskide batengatik behar bada. Goitik dena ikusten dugu, harreman guztiak ikusten ditugu, eta harreman horiek nola gertatzen diren ikus ditzake. Eta baita ikaskideen arteko harremanak, baita irakasle eta ikasleen arteko harremanak ere. Eta beraz, esan bat emango die harreman horiei. Eta beraz, hori guztiak gizarteratze mota bata, eta beraz, hor ulertzen ditu besteen harremanak. Eta beraz, lau eragin horiek aipatu ditugu, eta horiek oso garrantzitsuak dira, eta aldatu ditzakegu, eta horrek aurre egiten die arazo genetiko horiei, izan ere horiek indartu edo ahuldu ditzakete eragin horiek. Bertan ingurugiroan eragina ere badago, eta garrantzitsua da, beraz, haur batek bere emozioak eraiki eta partekatu ahal izatea. Era partekatuan eraikitzare bai, plan emozionalean bere ikaskideekin edo lagunekin edo ingurukoekin. Eta horregatik historioen garrantzia ere, historia horietan, kontatzen dizkigun historia horietan, identifikazio bat egiten dutela, eta horrek segurtasuna ematen die, eta horrek gizarteratze edo sozializazio prozesu horretan barneratzen ditu aurrak,
Eta garrantzitsua da horretara, inguru horietara guztietara egokitzea, eta garrantzitsua da ere bai, erritmo sozialak berak errespetatu behar dituen erritmo sozial horiek ez kontrajarriak izatea bere erritmo biologiko edo pertsonalekin. Beraz, garuna askatuta eduki behar dugu, eta bere gaitasunak askatu egin behar ditugu, gorputzaren bidez, batetik eta bestetik, espazioaren dimentsio guztien ezagutza edo ulermena ikusita. Guk 3 dimentsiotan bizi dugu gure realitatea, ez bakarrik azaleko dimentsioan. Eta beraz, Walt Disneyeko filmetan ere ikusten ditugu nola pertsonaia batzuk zanpatuta dauden makina handi zanpatzaile horiekin. Ni exageratzen, ez bertan plano batean ikusten dugu pertsonaia hori, exagerazio bat da, baina, bueno, adibide gisa. Menten ordue da, beste galderarik edo? Ondo erantzun handietuen galderei. Oinarrizko galdera da, ezinbestekoa izan ere. Ez dago determinismorik honetan guztietan. Beraz guztia egituratuta eta berregituratu beharko genuke. Eta garapen hori etengabe ematen da, oro. Beraz, urteak guk ezin dugu zehaztu, urteak hor daude, hori ezin dugu aldatu. Beste galderarik badao, norbaitek nahi du galdera bat esatie, edo bat, bi,